Gure herrian oso ondo dakigu zenbat lan eta zenbat borroka egin behar izan dugun gure herria, gure hizkuntza euskara eta gure kultura bultzatzeko. Gure aldarrikapen nazionalaren funts nagusietako bat da. Eta orain Europako Parlamenturako hauteskunde hauek beste aukera bat bezala ikusten ditugu. Euskara Europako hizkuntzarik zaharrena beti bizirauteko zorian egonda edo beti bizirauteko zorira eraman nahi izan dute. Eta guk lan egingo dugu horrela izan ez dadin. Gero eta globalizatuagoa dagoen mundu honetan gurea bezalako hizkuntza batek egitura indartsuak behar ditu aurrera egin ahal izan dezan eta etorkizunean bere tokia lor dezan. Eta hori hasi udaletatik eta Europako Parlamenturaino egin daitekeen zerbait da. Hain zuzen ere, erakunde hoietan hartzen diren erabakiak edo hartzen ez diren erabakiek etorkizunean zeresana izango dutelako. Euskarak egiten gaitu euskaldun, horrela esan zigun besteak beste Txillardegik plaza honetako txoko honetan gogoratzen dugun Txillardegik. Eta guk arro barriatzen dugu gure herria, gure hizkuntza, gure kultura munduan zehar, arro gaudelako. Ez dugulako uste beste inor baino gehiago garenik, baina ez da beste inor baino gutxiago ere. Baina badira, gure hizkuntzari, gure herriari eta gure kulturari etengabe ateak itxi nahi dizkiotenak. Eta guk horren aurrean lanean jarraituko dugu. Lanean jarraituko dugu kalean, lanean jarraituko dugu herritarrekin, lanean jarraituko dugu euskararen, gure kulturaren aldeko eta gure herriaren aldeko herri eragileekin. Eta jarraituko dugu lanean baita erakundeetan ere, eta baita Europako Parlamentuan ere.